Uda, izarrak ikusteko urtaro egokia da. Zerua oskarbi dago, eta gora begiratuz gero, milaka argi txikiak ikusiko dituzu. Izarrak dira, eta izarren artean planetak eskutatzen dira. Bazenekien lurratik begiratuta beste planeta batzuk ikusten direla? Oso urruti dauden ere, eguzki sistemako hainbat planeta ikusgai daude gau batzuetan. Baina ez denak. Planeta guztiak ikusteko, bidai espaziala egin beharko genuke. Hortara goaz ba, zatoz gurekin? Eguzkitik irten eta topatu dugun lehen planeta Merkurio da. Planeta txikiena da. Kolore argikoa. Eguzkitik oso gertu egon arren, ez da planetarik beroena. Hala ere, han bizitzea ezinezkoa da. Eguzki izpiek dena erretzen dute eta. Bere urteak oso laburrak dira. Bere egunak berriz oso luzeak. Goazen hurrengora. Artizarra da bigarrena. Merkurio bezala harrizko planeta da, baino handiagoa. Ia lurraren tamainakoa. Hau da bai planetarik beroena. Baditu hodeiak, baina kontuz toxikoak dira. Aldendu hemendik eta goazen hurrengora. Gure planeta, Lurra. Hau bai, planeta zoragarria. Basoak, itsasoak eta hodeiak ikusten dira. Berdez, urdinaz eta zuriaz margotzen bada ere, espaziotik ikusita beste kolore bat agertzen da. Marroi argia, basamortuena. Haren inguruan dabil ilargia. Gurea da beraz 3. planeta. Goazen orain 4. Hemen Marte, planeta gorria. 2. txikiena. Gizakiek egindako makinak honaino ailegatu dira, eta badirudi martetarrik ez dagoela. Oso lehorra dela pentsatu ohi da, baina jakin izan dute ura badagoela. Hori bai, lur azpian izoztuta. Phobos eta Deimos dira bere ilargiak. Hor aurrean ikusten dut planeta erraldoia, goazen hara. Hau Jupiter da. Ez dago bera, baino handiagoa. Merkurio, artizarra, Lurra eta Marte ez bezala, Jupiter gasez dago osatua. Bertan, ekaitz izugarriak daude. Handiena, Orbangorri deritzona, aspaldi hasi omen zen. Hainbat eraztun finak ditu inguruan, ilargi gehien dituen planeta da. 79 alegia. Goazen hurrengora.
Hara hemen Saturno, eraztunez inguratutako planeta ederra. Bigarren handiena eta eguzkitik 6. Ilargi asko dago bere inguruan jiraka. Denon artean Titan handiena. Oso satelite berezia da, atmosfera du eta. Bi geratzen dira, goazen ba hurrengora. Urano da 7. planeta. Bigarren hotzena. Hainbat eraztun finak ditu inguruan, baina nekez ikusten dira. Errotazio berezia du. Duela milaka urte, zerbaitek Urano jo zuela uste da, eta horregatik egiten du bira ezberdina. 27 ilargi ditu. Azkena ba Neptuno da. Eguzkitik 8. planeta, guztien artean hotzena. Bere urteak oso luzeak dira. Haize ikaragarriak dira bertan. 14 ilargi dituela jakin izan da. Horien artean, Triton handiena, alderantziz egiten du bira. Hauek izan dira eguzki sistemako 8 planetak. Merkuriotik Neptunoraino, eta ni nekatuta nago, pixkat gosetuta ere. Ba, hemen utziko dugu gaurkoz gure bidai espaziala. Badakizu ezer? Gure planetara bueltatuko naiz bazkaltzera. Hurrengora arte, agur!